Kaixo lagunok, ongi etorriak egintzazu zuk zeukera. Gaurkoan gonbidatu berezi bat ekarri dugu gure saiora. Zuekin, hementxe, Fausto Fakirra. Bueno, ikusten duzuenez, Fausto eserita dago olako hiltze batzuen gainean eta ez du minik hartzen. Galdetuko diogu ea nola egiten duen hau lortzeko, zen, bueno, guk ere olako gaitasuna lortu nahiko genuke. Bueno, Fausto, lehenik eta behin, zer moduz? Fausto, kontatuko aldiguztu nola den zu hemen gainean egoteko eta minik ez hartzeko? Ez du ezer esaten. Agian ez darriko mina edo izango du. Baina lasai zeren esango nuke esplikatu dezakegula, azaldu dezakegula, zergatik dagoen Fausto. Hemen gainean eserita eta ez duen ipurdia minik hartzen. Zuek jakin nahi dezue zergatik den? Ba, ikusi datorrena. Txintxeta batekin puxikaren kontra egiten badut, zer gertatuko dela uste duzue? Bera, ikus ezagun. Hemen da txintxeta, hemen da puxika eta... Ara, inork ez zuen espero, puxika lehertu egin da. Baina txintxeta bat erabili beharrean, txintxeta asko erabiltzen baditut, zer gertatuko da? Horretarako gure txintxeten ohea presatuko dugu. Ikus ezagun nola egiten den. Esperimentu honetarako material hauek beharko ditugu. Lehendabizi, horrelako txintxeta bat. Bueno, batez, horrelako txintxeta desente. Kutsatxoa lortzen badezue asko hobeto. Bestela gutxi gora bera 30 bat txintxeta beharko ditugu. Ondoren, horrelako bi kartoi. Kartoiek izan behar dute gutxi gora bera azalera berdina. Ez du zertan nola justo izan behar, baina bai gutxi gora bera azalera berdina beharko dute. Kartoi hauekin egingo dugu gure ohea. Ikusiko dezuek gero. Eta puxika bat, puxika arrunt bat, airearekin beteta eta ondo lotuta. Eta gero, gainean jartzeko pisua duten gauzak, adibidez kuadernoa, edo pintura, edo liburu bat, edo nahi dezutena. Txintxeten ohea egiteko, txintxetak kartoian sartuko ditugu, baina bata bestearen gandik ahalik eta gertuen. Eta horrela, gure kartoia txintxetaz beteko dugu. Zortzi, 89, eta 100. Bueno, azkenean sartu ditugu hemen 100 txintxeta, leheno esan dugu. Zer gertatu zaio puxikari txintxeta batekin? Lertu egin dela, baina zer gertatuko zaio puxikari 100 txintxetekin? Pusiko dela. Prestatu dugu gure hiltzen edo hiltzetxoen ohea eta orain probatzeko unea iritsi da. Horretarako hemen dugu puxika bat eta ohearen goiko partea. Zer egingo dugu? Puxika hiltzen gainean jarri, pintxoen gainean jarri eta hau gainean jarriko diogu. Eta hemen gainean pisua ea zenbateraino aguantatzen duen. Ikusten duzuenez, hemen jarritare aguantatzen pixkat. Baina, has gaitezen probatzen horretarako euskal literaturaren pisua noraino aguantatzen du, noraino eusten dion ikusiko dugu. Paco Aristi. Rosa itzuli da. Bueno. Ez zer gertatzen. Venga, zerbait lodiagoa, Donostiako hiriaren historia. Ez da historia gutxi, hiri zarra da Donostia. Jarriko dugu. Ama, honek ja pisu gehiago hartzen du, baina,
Hemen jarritzeko puxikak, Venga, zerbait mardulagoa. Euskaltzaindia. Hau da, amodioaren martirra. Amodioaren martirra. Bueno, liburu potolua da, a ber. Ez diote usten, hola, bakarrik ez erortzeko. Eta oraindik ez da zulatu, beraz... Bueno, ja, honi eusten badio, ja... Euskal Memoria! Euskal Herriko pegatinak... Hau lehenengoa izango da. Ez, bi. Euskal Herriko pegatinak, bi. Euskal Herriko pegatinak guztiak daude hemen, Bueno, hasiko deu. Eta... Azkenean zulatu da. Baina, ikusi duzu, Aguantatu du. Liburu honekin, eta honekin. Ez da, pixu gutxi, Azkenean, Euskal Memoriarekin ez du aguantatu. Hemen hor nunbait, memoria gehiegi dago gordeta. Bueno, ikusi duzue, txintxeta batekin segituan zulatu dela gure puxika, baina 100 txintxeta inguru jarri ditugunean, ez da zulatu, gehiago kostatu zaio, Pixu asko jarri diogu gainean puxika zulatzeko. Zergatik gertatu da hau? Txintxeta bakar bat erabiltzen dugunean, presio guztia puntu bakar batean egiten dugu. Horrela, indarra egin ezkero, indar guztia puntu honetan egiten da. Horrelako bat dugunean ordea, presio hori banatu egiten da. Eta horregatik, gehiago estutu dezakegu puxika, hau lehertu gabe. Bueno, lagunok, ikusi duzuenez, Faustorenak magia badirudi ere zientzia da, hor dago koska. Dena den, aitortu behar da, hemen eserita egoteko behar dela ausardia pixka bat, naiz eta badakigun ez genukela minik hartuko. Gustatu zaizue esperimentua? Zuek egin nahi dezue? Badakizue, egintzazue, zeuek. Bueno, egintzazue puxikarena, zaitezte honen gainean jarri, aberkio, kurasuak amaik eta luizta deika eta... Egintzazu, zuk zeuk! Ez du, Fausto, zuk antitetanika jarri teugiko zu, ezta?